Kaixo! Ui? Eskerrik asko, Sergio! Bueno, nik ere historia bat daukazuentzat. Aspaldi gertatutako historia bat da hau. Familia bati gertatu zitzaion. Ziren baita, ama eta alaba bat. Maria izenekoa. Eta oso pobrea zen familia hau. Baina langileak ziren oso, bai. Eta azkenik egunero lan, zorioneko egun batean, txanpon bat ekartzea lortu zuten etxera. Eta amak egun hartan pozaren pozez zegoen. Esan zuen, txanpon honekin txerri tripotxak erosi ditzazkegu azkenik. Eta orduan Maria deitu zuen mandatua egiteko. Eta esan zion, Maria, hartu zazu txanpona eta zoaz harakindegira. Eta han daukaten edozein animaliren erraiak ekarri. Eta Mariak ala egin zuen, hartu zuen esku artean txanpona eta harakindegiko bidean jarri zen. Halako batean, bere kuadrilla osoarekin egin zuen topo. Hori ez herritan askotan gertatzen da. Eta lagun batek begiratu zuen eta esan zion, zer dara manor? Eta berak, txanpon bat. Txanpon bat. Ik. Bai zera. Baietz ba. Luzatu zuen besoa Mariak, eskua zabaldu zuen. Eta hantxe utzi zituen guztiak aho bete hortz. Hori bai txanpon puska. Ideia bat daukat. Ez estolako zirrikitutik sartu. Baietz, esan zuen Mariak. Berari lehia asko gustatzen zitzaion. Eta dena jarri zien Mariaren inguruan, Maria atzan egintzen lurrean, begi bat itxi zuen, txanpona hartu eta kling! Kolpetxo txiki batekin, hantxe jarri zen txanpona. Sartu egin zuen azkenean zirrikitutik. Guztiak, hantxe hasi ziren, Maria, upa Maria, onena zara, Maria! Eta Mariak, utzi zituen bera lagunak, bazekielako ala jartzen zirenean, luzerako zekatela. Eta jarraitu zuen bere bidea. Baina bidearik zijoala, orduan konturatu zen egindakoa. Baina bai txotxola naizela, esan zuen, baina nolatan bururatzen zen niri ezin dut etxera itzuli. Ez esango diet gurasoi, ez talako zerrikututik sartu dut, irabazi egin dut, akatu egingo nauke. Eta antzegoela hori pentsatzen, orduantxe konturatu zen, parez pare, hilerria zuela. Bai, hilerria. Eta Mariak segituan izan zuen ideia. Gorpu bat hartu, bere erraiak atera, eta etxera eramango zituen, animali baten erraiak zirela esanez. Azken finean, etzen nabarituko. Eta hala egin zuen. Bere ideia horrekin, sartu egin zen hilerrira, eta lurperatzaileari galdetu zion, lurperatutako azkeneko gorpuagatik. Eta lurperatzaileak behiratu zuen Maria goitik bera eta esan zion. Ura da. Baina lurrazpian dagoena hobe lurrazpian ustea. Mariak noski ez zion kaso pitzik egin. Bera jarraitu zuen bere planarekin, gorpu hartu zuen, erraiak atera zizkion eta etxera eraman zituen. Hantxe aitak sukaldatuta gero, bapo galdu zuten hiruek, eta ohera joan ziren, gauero bezala. Eta hoan zeudela alako batean, atea entzun zen. Maria, esan zuen ahotsu batek. Nor da? Jandako erraia da neria. Amatxo, nor izangote da? Ixo adinezka, gana egingo data? Ez noa, lehenengo eskaileran nagoia da, esan zuen ahotsak. Berriz ere atea. Maria,
Nor da? Jandako erraia da neria. Amatxo, nor izangote da? Ixadi neska joan egingo data. Ez noa, bigarren eskaileran nagoia da. Maria. Nor da? Jandako erraia da neria. Amatxo, nor izangote da? Ixadi neska joan egingo data. Ez noa, hirugarren eskaileran nagoia da. Maria. Maria geroz da urduriagoa zegoen. Nor da? Jandako erraia da neria. Amatxo, nor izangote da? Ixadi neska joan egingo data. Ez noa, ate ondoan nagoia da. Maria. Nor da? Jandako erraia da neria. Amatxo, nor izangote da? Ixadi neska joan egingo data. Ez noa, ohe ondoan nagoia da. Maria. Nor da? Jandako erraia da neria. Amatxo, nor izangote da? Ixadi neska joan egingo data. Ez noa. Hiletik tiraka nagoia da! Eta hiletik tiraka eraman zuen Maria arrastaka. Iotzak eta han hilerrian atera zizkion erraiak, bere gorpuan jarri eta bera berriz ere lasai asko lurrazpian gelditu zen. Lurrazpian dagoena, hobe lurrazpian uztea. Bueno, eta ipuin honekin utziko zaituztet, baina joan baino lehen esan nahi dizuet animo asko bidaltzen dizkizu dela, eta ikusiko duzuela nola laster berriz kalean egongo garen hitz eta pitz. Eta orain, Inesekin uzten dizuet. Tor Ines, aria! Agur!